helburue da 50 lanpostu sortzie eskualde guztien, eskualdeko herri jen eta mankomunidade marruen, 50 postu, lanpostu. Herri bakotxak egin dugu olako banaketa bat, eta, adibidez, atxondok lau lanpostu kingo dauz, Berrizek 5, Durango 12, Elorrizok 6, Garai 1, Iurretak 5, Izurtzak 1, Mañarik 2, Zaldibarrek 5, eta mankomunidadek berak 3. Beste 6 gelitzen diez, 50 horrek konpletatzeko ero, baina horrek beste batzuk interesatuta dauz, eta aldogun neurrien aprobetxan nahi duguz diputazioek emandako 50 lanpostu horren subentzioa. Proiektuek, lehen esan dugun moduen doiez, edo zer, herri bakotxak aukeratu dauz, ze behar izanak dituen, eta horren abera proiektuak arkoztu dauz, lorategi zaintzaile moduen, ero agente zibiko ditzen dana, ero artxibuen kudeaketaren inguruen, edo holako gauza bat. Eta gero beste